Miresgarria da monarka izeneko tximeletaren migrazioa. Kanadako lur hotzetan hasi eta Mexiko epel, Mexiko beroan amaitzen dena. Miresgarria da hain izaki delikatua, jostorratz baten antzeko gorputz nimino beltzarekin, hegal auskor laranjekin, zeruan sail txiki edo handietan ikustea. Miresgarria da baiki, eguzkia sartzean, monarken koloniak zerutik basoetara jaisten ikustea. Eta lotarako nola elkartzen diren zuhaitzen ingurumarian, hegoak zabalik, nola biltzen dituzten zuhaitzetako enborrak, kasik hartz baten larrua osatuko balute bezala, enborra bil-bil eginik. Alabaina, miresgarria, benetan miresgarria dugu, superior lakuan gertatzen dena, zeren, urazalaren gainetik egorantza zuzen segitu beharrean, halako batean urtero toki berean, mendebaldera jotzen baitute, bihurgune bat egiten baitute, bat ere eragozpenik ez dagoen ordokian. Monarkak sigisaga doaz aurrera, harik eta berriro ere, urazalaren gainetik egorako bideari lotzen zaizkion arte, zuzen aurrera. Geologoek deskubritu berri dute noizbait, monarkek itzulia egiten duten toki horrexetan, mendi garai bat egon zela, kontinenteko handienetakoa, eta antzina, glaziar bat ere egon zela kokapen zehatz horretan. Biak ala biak ere monarkentzat uxagarriak. Entomologoek ondorioztatu dute litekena dela hori gogoan izatea. Monarkek oraindik ere memorian izatea toki horren arriskua. Horra, bihurgunea hortxe egitearen arrazoia, kokapen horrexetan aurrera sigisaga egitea, harik eta monarkak urazalaren gainetik, berriro ere egorako bideari lotzen zaizkion arte, zuzen aurrera, desbideratu gabe, Mexiko epel, Mexiko berora iritsi arte. Gizakiok ere ezote gara ba, monarken antzekoak, migratzaile jeneak ditugu, nomada izaera. Hegoaldetik iparraldera etorri omen ginen, Adan eta Eba beltzak omen ziren, Galeanoren ustez. Hemen bertan beroki gorria eskaini genuen, orain dela urte pare bat edo, hemen ere nomadak egon zirelako, 36ko gerra zala eta saio onkigarria izan genuen eta 2 nomada gutxienez izan genituen, beren kartoitxoarekin etorri zirenak, Inglaterrara bidean abiatu zirelako. Zuhaitzetatik jaitsi omen ginen, baina izan egan egin nahi genukeen zuhaitza gara. Giza zuhaitzak, derbitxeak, ala nahi izatera. Behar bada horregatik idatzi zuen Italo Calvinok, Cosimo Pio Vasco de Rondo, baroi, hegalariaren, igokariaren, rampantearen historia. Ekainaren 15ean, 1767an, 12 urterekin, arte batera igo zen, eta zuhaitzetan hil zen bere republika arboreoan berak zioen bezala. Behin bakarrik jetxi omen zan, orain baten adarretan katigatu eta
ari jarraitu zion, baina berriro basora jo zuen. Berriro ere errepublika horretan bizitzeko. Arturo Kampionek ere idatzi zuen Narraciones Vascas hartan, Itzaltzuko koblakariaren historia, Gartxot. Diotenez zaraitzun, lainoak igotzen hasten direnean, bertakoek esaten dute, badoaz, usoak Gartxoti jaten ematera, han zigortu zutelako, mendi tontor batean. Eta bere hilotzaren bila joan zirenean, Gartxot bizirik topatu zuten. Nunbait usoak joaten zitzaizkion bere kantuak entzutera, eta beren papoetan ura eta gari edo garagarraleak eramaten zizkioten. Julia Butterfly ere igozan zuaiz batera, sekoia batera, Kalifornian, Luna sekoiara. Konpainia egurzalek bota nahi zuten sekoia, bera 2 asterako igozen, baina 2 urte pasatxo igaro zituen sekoian gora eta bera, katagorri baten antzera. Monarkak behar bada handik pasatuko ziren eta inguratuko zuten enborra, zuaitz, enbor hori hartz baten larruaren antzera. Zuaitza gara, erroak dauzkagu, baina egoak nahi genituzke. Francisco Javier Irazoki, poeta lesakarrak kontatzen du, Los hombres intermitente liburuan, bera nahia jaiotzerakoan hiltzela, eta bera aitak baserri ondoko piku ondoan egin zuela hilobi txiki bat, tan zapatakutxa batean hilobiratu zutela bera nahi hila. Francisco Javier Irazoki kontatzen du, garaitxu honetan piku ondo horretara igotzen zela, eta fruta heldua hartzen zuela, eta zerrendak egiten zituela, eta zerrendatxo horiek zirela azalak entzen zuenean, bere anaiaren baitan sartzeko ateak. Eta pipitak ere jaten zituen, piku heldua jaten zituen, eta kraskatzerakoan pipita bakoitza sentitzen zuen anaiak piku ondoaren izerriaren bitartez, hitzoiek adierazten zizkiola berari. Gure adineko poeta bat, ez dira aspaldiko kontuak. Zuaitzetara igo nahi genuke, mendietara igotzen gara, behar bada ikuspegi aldatzen zaigulako, behar bada iluntasuna ez delako hain ilun, behar bada behelainoa dagoelako eta goian zeru haratza. Baina egan egin nahi genukeen zuaitza gara, giza zuaitzak, darbitxeak. Egan ekiteak badu botere moduko bat. Antoine de Saint-Exupéryk nonbait Amparo Unzin erakartzeko, seduzitzeko, bera bioira igoarazi zuen Argentinan, eta halako batean zeru haratzean barrena zebiltzala, motorra itzali eta amiltzen utzi zuen hegazkina. Eta amiltzen zijoazela galdetu zion Consuelo Unzini, ea berarekin ezkondu nahi zuen. Noski, Consuelo Unzinek arrosak baiezkoa eman zion. Arantza asko sortu zitzaizkion gero. Beldurra ere sortu daiteke, Pako Aristik kontatzen zuen aspaldian, errezileen lehendabiziko hegazkina agertu zenean, baserritarrak ezkutatu zirela han eta hemen, baserrietan, sotoetan, ganbaretan, kutxetan, pentsatzen zutelako jainkoa zetorkiela besozabalik, eta epaitzera zetorrela zintzoak eta gaiztoak. Talako batean pasatu zen hegazkina eta pasatu zen larrialdia, eta agertzen hasi ziren baserritarrak, nekazariak, eta etzen halakorik izan, munduaren akabera etzen etorri. Halako zerbait sumatuko zuten Baionan 1875ean, Eugene Godard pilotuak, hegazkin ez baina globo pilotuak, Baionara etorri eta Saturno globoa eskaini zuenean, Baionesentzat 5 bidaiari behar zituen, eta hiria afitxiz bete omen zuten, baina inor ezen animatu. Halaxe animatu zen gure protagonista Julian Banson, Saturno globoan, behar bada beste erabateko ikuspegia izango zuelako. Egan aspaldian egin izan dugu, Euskal Herrian ere, eta Zuberoan badute Basa Aire izeneko kantu mota bat, gizakiak hegaztien pare sentitu nahi duenean, hitzik gabeko musika egiten dute. Gizakien ametsak irudikatzeko zeruan barrena, gabiraiaren, arranoaren pare irudikatzeko. Ongi etorri, 1000 esker eta bat gehiago ona etortzeagatik,
Begoñari, Mohamedi, Felixi, eta batez ere Zuberotik etorri zaigun Mali hoien arti eta Peio Ramirez lagunari egaldion opa dizuegu. Hemeretzigarren mende bukaeran Euskal Herritar askok egan egin zuten. Demografia galera handia gertatu zen Euskal Herrian, gorriak eta beltzak ikusi eta migratu beharra egokitu zitzaien. 1.000.000 inguru biztanle ziren eta 200.000 inguru aldegin zuten. 200.000 inguru monarka txiro, erraz esaten da. Une batez Ipar Euskal Herriko herritar gehiago zegoen Ameriketan, Ipar Euskal Herrian baino. Diotenez, Nueva Yorkeko portura emakume bat iritsi omen zen itsasontzi horietako batean. Eta garrasika hasi omen zen, baina inork ulertu ez Babel ero hartan. Eta inork ulertu ez dutelako, inork ulertu ez zuelako, azkenean psikiatriko batera eraman zuten, behar bada euskeraz ari zen, eta inork ez dion ezer ulertu. Hego Amerikan Gales berria sortzeko asmotan ere ibili ziren biztanle gehiago zegoenan Inglaterran baino. Euskal Herri berria sortu nahi izan zutela, kontatzen digu Kepa Altonagak. Oinaze demografikoa, odolostutze kulturala gertatu zen, mundu ikuskera aldatzen ari zen, trena zetorren dena suntsitzera eta trenarekin batera globoa. Hoien alde zegoen Julian Banson. Parisen jaioa, Indian bizi izandakoa, Tamul eta Hindustani hizkuntzak zekizkiena, Baionara etorri zen, baina oian zain. Basozainen inspektore, eta berak dioenez 12 urte eder igaro zituen gurean. Kritikoa zen baina, eta 12 urte horietan ondorio estatu zuen Euskaldunok ekintzetarako jaioagoa ginela filosofatzeko baino, Marinel, Ikazkin, Eiztari, intelektual gutxi, homme de lettre gutxi. Hitz astratuak asmatzeko ere aukerarik ez gure hizkuntzak. Baina bere garaian elizgizonak ziren nagusi eta haien artean Webster apaiz anglikanoaren lagun egin zen eta folklorea biltzen hasi zen, historia, linguistika kontuetan hasi zen. Eta liskarrak izan zituen askorekin, askoren proposemenari askoentzea deitzen zion, Sabino Aranarekin, Bonaparterekin, Arturo Kampionekin ere, maite zuen,
baina ez zuen onartzen bere ikuspegi nostalgikoa, idealizatua. Gogoratuko duzuenez, irakorri baldin baduzuen Narraciones Vascasen Gartxotena, ikaragarria da, aitak nahiago du semea hil latinez kantatu dezan baino. Horregan, euskeraz kantatu nahi zuen, eta latinez kantatzera behartuta zegoen, horregatik igoztuten irati kasko hartara, elkorretara. Campionek zioen, por la riqueza de sus formas verbales, la diafanidad y la lógica de su gramática a todas lenguas europeas aventaja. Baina, Mansonen ustez, itxuak ziren koloreak aztertzeko. Beraz, bere ikuspegia darwinista zen, heterodosoa, ez zion errarik euskerari, Okzitaniera ere hiltzea zijoan eta euskera bezala hil egin behar zuen. Heterodoxoa, baina Michelenaren esanetan linguista baino gehiago bibliografoen printzea. Rara bat edozein modutan erakargarria oso giro elizkoi hartan. Eta alaxe, erakargarria egin zitzaidan eri, Jose Miguel Bidadorren testuetan deskubritu nuenean halako batean linguista basozain ura, Saturno globoan aireratu zela 1875ko martxoaren 29.
Batzuetan giroak, lagunarteak, alkoholak bideratu egin dezakete komunikazioa. Ardoa beherago, egia gorago. Hala gertatu zen behin, bi marinel Norvegiako taberna zuloren batean elkartu zirenean. Hala bada zurrutari zurrut, berbari berba, gau osoa eman zuten beren barrena askatzen. Eta gau osoan zehar beren buruari ere aitortu gabeko kontuak azaldu zizkioten elkarri. Batak besteari, dena jakinarazi zioten ustekabeko solaskide arrotzari, sekreturik sekretuenak, beren baitan 7 sarrailaz gordetakoak, sekreturik isilenak. Gau osoa solasean igaro ostean, egun sentiko argitara irten, begiak igurtzi eta orduan konturatu ziren, orduan jabetu ziren, gau osoan zehar, marinel bakoitza, hizkuntza batean aritu zela, hizkuntza desberdinetan aritu zirela, bata portugesez eta alemanez bestea. Gau osoa zein bere hizkuntzan solastu igaro ondoren, orduan harriduraz konturatu ziren, orduan begiak arranpalo jabetu ziren, ez zutela elkar ulertzen egun argitan. Ezin ziotela elkarri ulertu, naiz eta ordurako elkarren sekretuen berri intimoa jasoa zuten. Zeren batzuetan giroak, lagunarteak, alkoholak, bideratu egin baitezakete komunikazioa. Ardoa beherago, egia gorago. Hizkuntzak ate izan daitezke, edo arresi. Batzuetan ulertu ezina eragiten digute. Francisco Javier Irazokik, Orkesta de Desaparecidosen kontatzen digu pasadizo bitxi bat ateari buruz, Fracaso de Dios izena duena. Yo tenía 10 años cuando fui testigo de la invasión. Como los demás niños, hasta con los ojos vendados, podía ir sin extraviarme a la escuela del álgebra y el miedo. Le sacan. Nafarroa iparraldean. Allí nos domesticaban los curas selenitas. Pero de repente las señales del camino desaparecieron. Llegaron proyectores decorados y hombres vestidos con ropajes de otro planeta. Delante de mí, dificultándome el paso, se situó un muro de carne móvil. La masa de aquel ser poderoso se dirigía lentamente a la tienda de comestibles. En nuestro pueblo lunar, le sacan Nafarroako iparraldean, el jefe de los invasores, Orson Welles, que cebaba su ingenio con el desayuno diario de un pollo de granja, lo llamábamos Huelles, todavía no estábamos disminuidos por el orgullo tribal y él nos observaba con el aplomo de alguien acostumbrado a los extraterrestres. Si en la juventud radió a sus vecinos la afluencia temible de unos alienígenas, casi 30 años después venía a conquistarnos para imponer una religión lejana, el cine. Lo sentimos feliz cuando cayó una gran nevada en la aldea y pidió a sus ayudantes que filmasen las primeras secuencias de Campanadas a medianoche, su adaptación de 5 piezas de teatro de otro terrícola llamado William Shakespeare. Aunque nos anunciaron la visita, no encontré en las calles a una evangelizadora francesa, Jeanne Moreau, que luego me turbaría desde las pantallas. En la última semana del rodaje, el cineasta cruzó un puente de piedra y se detuvo frente a la puerta de una casona. Bera aitarena, gero kontatuko zuenez. Miró los hierros o maderas como si fuesen partículas de algún asteroide caído y, hechizado por el antojo, preguntó cuál era el precio. El dueño no quería vender su humilde objeto. Nunca aprenderíamos tanto de un diálogo sin entendimiento. Los comparsas de la película se quitaron entonces sus disfraces y vieron una imagen que superó las fantasías del cine. Huelles contaba inútilmente sus monedas ante la puerta demasiado grande para un pequeño dios. Beraitak lesakan entzunian ez ulertzen nola izan batek erosi nahi izan zuen ate bat, bere atea, eta ez zion saldu. Berezia da, atea izan daiteke hizkuntza edo arresi. Gurean, Nagui Mahfouzen itzulpenen artean, baditugu Mirarien zuloa eta Mila gau eta bat gehiago. Eta ez da oso ezaguna kontua, baina historia askoren ondoren jakin genuen Nagui Mahfouz badakizue Nobel sariduna, Egiptorra, labankada bat jaso zuela lepoan eta harrezkero
integrista batek emanda, eta arrezkero bere liburuak diktatu egiten zituen, bere artikuluak bezala. Eta Euskal Herrira etorri zitzaigun albistea ez zuela baimenik eman gure liburuak, gure itzulpenak argitaratzeko. Itzulpenak hain zuzen ere ateak direlako, eta ez arresi. Eta azkenean deskubritu zen arazoa ez zegoela ez Nagui Mafuzenean, ez Kairoko agentearenean, baizik eta Madrilgo agentearenean. Ez zuen ulertzen nola argitaratu nahi zuten Nagui Mafuzen literatura terroristen hizkuntza batean. Mundu kulturalean anabasa handia sortu zen eta gaur egun gorabehera askoren ondoren zorionez Nagui Mafuzen bi itzulpen horiek irakurri ditzakegu. Naiz eta algarabia esaten denean gaztelaniaz, algarabia beraz etimologikoki alarabila den, hau da, arabiera berdin anabasa. Baina berdintxu esaten zuten grekoek erromatarri buruz, ez da barbari esaten zietenean, edo beste batzuei ere esaten zigutenean barbari. Hizkuntzak ate izan daitezke edo arresi, baina baita salbabide ere. Behin batez, literatura erromantikoko irakasle aditu bat makurkeriaz salatu, Siberiara zigortu eta ziega ilun batean giltzapetu zuten, edateko eta jateko ezer gutxirekin. Baina buruz baitzekien Lord Byronen Don Juan obra osoa, bere baitan bersorik berso errusierara itzultzen hasi zen, ilunpetan mentalki itzultzen eta bersok gogoan atxikitzen, ilunpetan bere ziegan, bakardade gorrian 30.000 berso lerro, baino gehiago gogoan. Noizbait ere ziegatik itxu eta ahul irten zelarik, emakume honek, irakasle honek, itzulpen osoa diskide bati errazitatu eta horixe da gaur egun errusieraz daukaten Lord Byronen bersio kanonikoa. Konzentrazio zeleitatik pasatu izan direnek ere, batzuetan hizkuntza aldatu behar izan dute. Alemana utzi bereziki eta frantsesez idazten hasi bereziki. Jon Palairik ere beste arrazoi batzuengatik kontatzen du bere gurasoak Nova Yorken bengalieraz aritzen zirela etxean. Berak ingelesez idazten zuen eta ingelesez lortu zuen ospea. Baina bide ezaguna zitzaiolako ezagunegia aukeran, italiera ikasi eta arrezkero italieraz idazten du. En otras palabras, in altre parole liburuan kontatzen du bere prozesua. Hizkuntza bat ikasteak leiho bat zabaltzen digulako, Fatima Mernisik esaten zuen bezala, musika bat, ikuspegi desberdin bat. Halaxe gertatu zen, kantuak jasten zituzten hitzekin ere, ez da? Charles Bordes, frantsesa etorri zenean Euskal Herrira, 12 kantu amodiozko zoragarri bildu zituen, eta Antxon Balberdek kantatu zizkigun, orain Maioien arten hautsean entzungo badugu ere. Sorinua kaiola, tristeri du kantatzen, dialarikam zerjan zeredan, kampua du dejiatzen. Zeren, zeren, libertatia soinen ederden. Hikanpoko txoria, sogio kaiolari, eta halbalin bahedi, hartari begia hadi. Zeren, zeren, libertatia soinen ederden. Gasteizko Unamuno institutoan grafiti bat egon zen luzaroan.
gaztelaniaz, ondela zioena. Decís que tengo muchos pájaros en la cabeza, pero los prefiero a vuestras jaulas. Ikaragarria iruditu zitzaidan, Namunok gogoan hartzeko modukoa. Gogoan hartzeko modukoa iruditu izan zait beti danik José María Sánchez Carrión en La Navarra Cantábrica, estudio antropológico de una comunidad euskaldun. Kontatzen zuelako, azterketa bat egitera joan zela Nafarrora, Maldarrekara, baina bera ez zegoela ondo. Ikaragarria iruditu zitzaidan, hain liburu gordin, hotz, eta lako batean aitorpen hori. Eta hango egonaldiak izugarri lagundu ziola emozionalki eta intelektualki, baina emozionalki ere bai. Berarekin harremanetan jarri nintzen, ez nekien oso ondo non irakurria nion, eta liburu hau bada baita ere eskerrona adierazteko modu bat, ezta? Egondalako hainbat jende, hainbat monarka, ezta? Euskararen zuhaitza inguratu dutenak, eta asko hor geratu dira, ahazturan. Txepetxek aitorpen harrigarri hori egin zuen, baina Humboldtek ere egin zuen, Javier Kaltzakortak ere kontatu zigon hori, ezta? Eta liburuan aipamen bat, halako hitzik ez da sekula idatzi Euskal Herriaz, ezta? Eta Julian Bansonek ere bai, kritika. Angel Errori irakurri berri dizkiot azkenak. Lerro etena liburuan. Bizitza honetan, aukeratu ezin izan dudan gauzarik hoberena, neke handien gainetik zoriontsuen egin nauena, gehi izatea da. Hautatzeko aukera izan dudanen artean, seguruenik hoberena, antzeko arrazoiengatik euskara ikastea izan da. Bi aldiz bizitzeko aukera eskaintzen digulako hizkuntza bat ikasteak. Halaxe erabaki nuen nik neuk ere, euskara berrikastea, ikastea baino gehiago. Zunbilan, Mariano Ibarrarenean, nire manetofoi grabagailu txikiarekin, ari grabatu nion besteak beste, Egia eta gezurra izeneko ipuin bat, gero azkueri, berri irakurri nionean, poza handi hartu nuen, Petralandako batzar bat edo bi, holako zerbait zuen izenburua, eta halaxe jaso nuen nire lehendabiziko liburu prehistoriko haietako batean, gutuna harrigarri bat, liburuan, poza handi hartu nuelako eta egan egin nuelako darbitzen antzera, arratialdean deskubritu nuelako ipuinak, Egia eta gezurra izeneko ipuin bat bukatzeko zoragarria zutelako formula. Egia ala gezurre, begi bien artean sudurre, pentsatu nuen hau, niretza da ba. Eta halaxe agertzen da. Batzutan, hizkuntzak ere ematen digulako egan egiteko aukera. Halaxe itzuli egin naiz liburu hau idazteko aitzakiarekin, eta erratzun deskubritu dut etxe beltzea landaetxea, hango biblioteka, Blas Fagoaga apaizaren biblioteka. Bizipoza aitzaki bizitzeko arrazoi baten bila. Eta Biriatun ere deskubritu dut kontristenia ostatua gaur egun taberna dana, han ostatatu zelako Julian Banson. Nik bizikletaz deskubritu nuena, Julian Bansonek Globoan deskubritu zuen, nik bizikletaz Dona Maria, Saldias, Behintza Labaien, eta bera handik pasatu zen Globoan, Saturnoan. Baina lotxaz, pudorez edo alterrego bat asmatu dut eta Kiara, neska boloniarra, italiarra, aukeratu nuen. Etxepare institutuaren bitartez ezagutu nuelako Bolonian eta Venezian hainbat jende, euskara ikasten ari delako, Iñaki Alfarorekin, garai hartan, Amaia Donesekin, Polonian, bizkaieraz egiten zutenak, Poznanen edo Krakobian, ez euskeraz bakarrik, bizkaieraz ere bai. Hizkuntza airezko monumento bat behar bada, hortaz jabetzeko kanpora atera behar da edo zeruratu beharra dagoelako. Bansonek zerua aratz ikusi zuen, garbi, distiratxu. Aldiz, Kiara, Boloniatik ona etorri zenean, zerrenda zuriz saretua ikusi zuen. Eta hor sortzen da nobelaren abiapuntua. Zer gertatu zitzaion Julian Bansoni, eta zer gertatu zitzaion gurean, Hendaian, Kiarari. Hizkuntzak bizitzeko aukera ematen digulako, eta hiltzeko aukera, eta sufritzeko aukera ere bai. Angel Erroren gana itzulita, lerroetanean dio. Hil honetan, 25 urte beteko dira, batzuentzat, oihartzuna izango den izena aipatuko dut, Fidela Bernat, eta arekin erronkariaren azken iztuna hil zenetik. Urte hurrena gogora ekartzeko,
ospatzea ez da hitza. Iraganera bidaia gaitezke, eta haren ahotsa garaiko audio euskarrietan grabatua malenkoniatxu entzun. Entzun zer poza hartu zuen, dagoeneko zaharra zela, mutiko bati gurasoak non zituen galdetu, nontxu ata eta ama, eta hark euskaraz erantzun zionean. Transmisioaren poza berandu ezagutu zuen, hil baino lehentxoago bilobari eskatu zion birbilobari euskera irakasteko. Baina esan bezala Julian Manson Indiatik ere etorri zen eta Indian hizkuntzen biodiversitatea Amazoniakoaren konparagarria da. 2 astez behin munduko 6.000 hizkuntzetatik bat desagertzen da. Indian 1.600 hizkuntza egiten dira eta ia 200 desagertzear dira. 200 inguru dira baita ere 10 hiztun baino gutxiago dituztenak. Behar bada horregatik, komeni da, Joseba Sarnaldiaren izen zaharrak izenako Ruper Ordorika kantatzen duen poema honetaz gogoratzea. Gu, herrialde estuan sortu ginen. Arbasoek aberri mendrea utzi ziguten. Merkataria beratxek merke edo kario, erosten dituzte gure lurrak, gure jendearen ezurrak. Eta badoaz urtaroak, eta gu ere bagoaz. Geroago eta gutiago gara ginenak, gero eta urrutiago ginena. Zer geratuko da gerorako? Leku izenak agian ez besterik. Usuia, itxasu, irulegi, osogik eta txoko maitia. Jendeak misterio aire batekin ahoskatuko ditu leku izenok. Jendeak misterio aire batekin ahoskatuko ditu leku izenok. Orain lerroak ere ikusi ditzakegu zeruan, hasi dira hegaztiak egorantza joaten. Gasteizera itzuli dira, Eskandinaviatik zikoinak, egun hauetan joaten bazarete, iluntzetan pausatzen dira katedral berriko pinakuluetan. Diotenez, bertakoak Kazeresetik berantza doaz, eta Eskandinaviarrentzat gurea epelagoa izan, gure giroa epelagoa izan, eta bertan egokitzen dira. Eta diotenez, Zugurune izeneko izen bat erabiltzen dute Ameriketako indioek, adierazteko gizakiok ere sentitzen dugun zirrara, alde egiteko mina. Nik maite mina agertu nahi izan dut, eta Manes Kantale irakaslea asmatu dut irakaslea, Kiarraren euskera irakaslea, Hendaian, hitzak eta esapideak aukeratzerakoan, ezagutzerakoan, halako orgasmo txikiak, orgasmo estetikoak, halako epifaniak deskubritzen dituena. Kiara Hendaiara joango da, baina baita Lazkaora ere. Toki simbolikoa zait baita ere. Eta txusmo bat, maitasun historia baten atzekaldean. Julian Mansonek txosten batean adierazi zuen bere hegaldia nolakoa izan zen, baina oso deskriptiboa izan zen. Eta irudipena dut zerbait ezkutatu zigula. Urte batzuk lehenago, Paris setiatua egon zen, Prusiarrek setiatua izan zuten, eta globo katibuak erabili zituzten, bai mezuak kanporateratzeko, bai politikariak kanporatzeko. Globo katibuak esaten zaie soka baten bitartez, altuera batera igoarazten dituztenak, baina egal egiten ez dutenak, baina handik ikusi ditzakete armaden eta tropen atzera aurreren berri ez da. Halaxe, susmagarria zitzaidan Godard, bidaiaria, batean kazetaria agertzen da, bestean negozio gizona, beste protagonista bat Argelgo piroteknikaria, sugaiak erabiltzen zituena, eta Manson karlisten kontrako amorratua zen, liberala zen. Susmo dut zerbait ezkutatzen duela liburu horretan. Egona zen Iruñan, egona zen Birritan, San Ferminetan, foruen kontra zegoen,
kanpionen ideien kontra. Halaxe sortu zen ipuina. Hendaia, Baiona, Iruña, ez Baionan, ez Iruñan, Bansonek ez du kalerik, baina zizurren bai, zizurren erori izan globoa eta handoka kale txipi-txipi bat, karrika txiki-txiki bat. Eta pasatu zen Zunbillatik, hain zuzen ere nik Mariano Ibarrari ipuina grabatzen izkion, herritik. Berak esaten zidan nun ikusi zituen lamiak, baina bere mundu hori, niretzat Josi Arratibelek oso ondo adierazi zidana, aurrez aurre, gaur egun baztertu dugu, bizitzaren alde magikoa erabat baztertu dugu, hegaldi horiek erabat desagertu dira. Aurrengana mugatu ditugu, aurrengana aur literaturara, baina aurrek behar bada dakite oraindik ere zein dan kabia baten balioa, zein dan monarka baten balioa. Eta ipuina horietan gordetzen dira gure alde ilunak. Arakatu egiten dute gure alde ilunetan, eta kriseilu txiki bat ematen digute. Arratibelek kontatzen zuen Gasteizko Estibalizetik Ataunera itzultzen zenean, Ergonera, harritu iten zela, bere garaian ilunpea, iluntasuna beldurgarria izaten zen, baina bera itzultzen zenean oporretan aurrentzat ez zegoen gaurik. Dena farola ziren, argia ziren, telefonoak ziren, ez zuten ezagutzen beldur hori. Suerte hori izan nuen eta deskubritu nuen besteak beste sorginak zein hitz erabiltzen zuten akelarrera egaldatzeko, eta hitz hori firifai da, oso jende gutxik ezagutzen du. Ipuinek erakusten digutelako bizitza nolakoa den, baina baita ere nolakoa izan daitekeen. Behin batez, mutil bat lurralde arrotzetan zebilela, joan, beti joan, neska batekin amorustu zen. Biak ala biak ere desioaren zutan bilduak, neskaren amaren dendan etzan ziren, eta handi gutxira ezkondu. Harrezkero, egunez, tribuko emakumeak larrua mastekatzen eta okela egosten hasi bezain laster, mutil ezkon berriak eizara jotzen zuen. Baina gertatu zen, denboraren poderioz, neskaren ama ere mutilarekin gutiziatu zela. Eta bere jelosia, amodioarekin batera, egunetik egunera handiagoa zela. Egun batez, amak alabari deitu eta txirikorda bat egitea proposatu zion. Neska, pozarren eta alegera eseri zen eta amak, berriketan ari ziren bitartean, adats uraxe baliatu zuen alabaren lepoa biltzeko, eta finean alaba bere eskuez itotzeko. Gero, inuitak trebeak baitira larruketa lanetan, emakumeak dantzarien gona formako aizto bat hartu, eta gorpuari kontuz erauzi zion, aurpegiko larrumintza, zirujau baten zehaztasunez erauzi ere. Maskara ezin fina gura bere aurpegian egokitu eta doitu zuen akaberan. Mutil gaztea, iluntzearekin batera itzuli zelarik dendan, munduaren gailurrean batu zen ustezko emaztearekin. Baina izalditik zekarren izerdiari, larrualdiaren antxiaren ageitu zitzaiolarik, emakumeari maskara emeki irristatu eta jausi egin zitzaion. Ama xaharraren aurpegi zimurtua begien bistan geratu zelarik, ut, mutil izularrituak betiko aldegin zuen handik. Joan, beti joan. Diotenez, Nueva Yorken oihuka bildu zuten emakumeora psikiatriko batera eraman zutena, eta oihuka jarraitzen zuena, behin batez erizain batek ikusi zuen, entzun zion eta ulertu zion zer esaten ari zen. Behar da, euskalduna zen. Eta ulertu zion Nueva Yorkeko portuan, galduta eromoduan, alaba, non dago nire alaba esaten zuela. Behar da,
euskeraz. Behar bada Nova Yorkeko portua orduan Babel zitzaiolako, drama, algarabia, madarikazioa. Baina Steinerrek esaten zuen Babel izan bedeinkapena dela. Hala esaten zuen Fatima Mernisik ere, bere haremean Marokon. Hizkuntza bat ikastea leiho bat zabaltzea zen, batez ere haren batean, batez ere emakume batentzat. Ez oso aspaldi, Nafarroko politikari batek aitortu du euskara hizkuntza bat badela, baina ez gure hizkuntza. Asko dira, oraindik ere, harresiak eraikitzen dituztenak, hizkuntzen eriotza desio zutenak, Banson harrituko litzateke, hemen ikusiko bagintu, Unamunok ere bai, seguruenik. Epitafioak idatzi zituzten garaiz. Bi epitafio ekarri dizkizuet gurea bukatzeko. Bata, hain zuzen ere, Calvinoren Cosimo baroi igokariarena. Cosimo Pio Basko de Rondo, zuhaitzetan bizi izan zen, lurra beti maite izan zuen, zerura goratu zen. Azkenean, temati, zuhaitzen gorenean, ohean, zuhaitzen gailurrean, globo bat pasatu zen, aingurari eutsi zion eta ekaitzak globari eutsita Mediterraneoraino eraman zuen. Han hil zen, Antoine de Saint-Exupéry ere hil zen bezala. Angel Errok oso epitafio polita idatzi du, oso humoretsua. Arazoak izan berak ere karekin, argatiboarekin, eta lerroetanean dio bere epitafioan hau agertzea nahi duela. Hemen datza Angel Errok, karekin, ergatiboarekin, beti arazoa daukalako, arazoak hilobiraino eramango ditu. Ka hori kendu gabe, beste epitafio bat egin nionik opari. Hemen dantza Angel Errok, baliteke dantza egin ahal izatea. No sé, me importa un pito que las mujeres tengan los senos como magnolias o como pasas de higo, un cutis de durazno o de papel de lija. Le doy una importancia igual a cero al hecho de que amanezcan con un aliento afrodisíaco o con un aliento insecticida. Soy perfectamente capaz de soportarles una nariz que sacaría el primer premio en una exposición de zanahorias. Pero eso sí, y en eso soy irreductible. No les perdono bajo ningún pretexto que no sepan volar. Si no saben volar, pierden el tiempo las que pretendan seducirme. Esan gabe doa, eta honetan egoskorra naiz. Ez diet barkatzen egaldatzen ez jakitea. Oliverio Girondo. Egan jakinezean, alferrika diri dira, ni seduzitu nahian dabiltzanak. Noiz baita txagari, orain dela gutxi irakurri nion, behin amets moduko batean Bilasanterekin elkartu zela, zeru moduko batean, eta han ekipajea garraiatzen dituzten zinta horietan hainbat maleta agertu zitzaizkiola, eta Bilasanteri galdetu ziola zer dira maleta horiek. Eta Bilasantek esan, maleta horietan doa gure aberastasuna, gure liburuak, gure diskoak, gure kultura, baina inork ez ditu maleta horiek jasotzen. Ez da analisi txarra. Behar bada gogoan izan behar dugu, behar bada idazle batek esan dezakelako novela honetan ni natza. Baina gogoan izan dezakegulako liburu bat
izan daitekela 100 hegal dituen txori bat, 100 adar dituen zuhaitz bat. Egan egin nahi dugun zuhaitzak garelako, egan egin dezakegun zuhaitzak garelako. Kantuz joan da etxia utziri, aurhide bati behin behaturi, bizi beria iker nahituri. Ez da doluturi. Apurikasia, heri handia, hersiru pasia, sartu onduan, beharak josia, hasperenetan, hanususia. Ükenik ere blazer edasia, haren bihotza salhatzen goxia. Mortu txoria begia zangoa, hotzala beho izan idenboa, ihotz xokua goa den izara, ez ditzen behitu penazko negara. Eta argitzen ikasi xara, sortu lekia hostatu adara. Eta
ostatua da. Diotenez, inuiten artean, eizera abiatzen direnean gure ipuineko protagonista bezala, lautada zuri izoztu amaigabeetan galtzeko arriskurik ez izateko, kanpamentua ikusteari uzten diotenean, lurreko harriak hartu eta eskultura moduko batzuk egiten dituzte. Galdu ez daitezen. Eskultura bat urrutian ikusi eta ikusteari uzten diotenean beste bat egingo dute, giza itxurarekin. Eskultura horiei inuk-suit deitzen diete. Eta guretzat inuk-suit horiek izan daitezke liburuak, laguntzen digutenak laberinto honetan aurrera egiten, kantuak, Oliverio Girondoren poema modukoak, kuadroak, epifaniak, egan egiten laguntzen digutenak. Esan bezala, niretzat txepetxena eta uste dut merezi duela gorazarrea, beste asko bezala, berari irakurrenion niri lagungarria zaidan testutxo bat, beste elezahar bat, honela dioena, bere teorien artean tartekatua. Hopi nazioko indioan sinestea. Gizakion sorrera eta kaberaren arteko bilakaeran bi aldi nagusitzen dira. Hasierako erorialdi motela eta amaierako igualdi pausatua. Zehatzago adieraztearren, 7 mundu dira osotara, gure aldia adierazten dutenak. 3 mundu beherantza, iluntasun osoko laugarren bat segidan eta ororen buru beste 3 argitasunerako bidean. Hopi indioen ustetan gaur egun laugarren mundua bizi dugu. Iluntasun osokoa. Materialismoarena, imperialismoarena, basekeriarena, batasun eta konpromiso ezarena. Mundu honetatik irtengo bagara, 5. mundurantza zuzendu behar ditugu gure urratsak, halako hegaldia apalean. 5. munduan jende xumeak, nazio txikiek. Minoria arrazialek izango dute protagonismoa. Edo nola ere, niretzat inuk-suit bada, noizbait Julia Mazaresi irakurniona. Noizbait idatzi zuen gure trena aipatu dugu eta globoa, suntsitzaile moduan, baina Bansonek oso ondo igerri zion etorkizuna haien bitartez etorrela. Baina hemen pasonibel batera iristen garenean, seinale bat dago, itxusia, zatarra erabatekoa, esaten diguna, kontuz, trena. Baina Portugalgo pasonibeletan, bestelakoa da seinalea, eta honela dio, gelditu, begiratu, entzun. Eskerrik asko. Portugalekoa,